ja lanea berriz. Bai, ja... Baina, goaz tirala gaur. Bai, bai, ba. Dira pista, zein batzu? Ainara! Euskaraldia! Ai, baina, esan da zu apuntatu haindika. Ez da izapuntatu? Ani, Zu apuntatu bai, atzera? bai. Goazen ez ditxu ditzea? Baina, ez dira zaki izango zea. Ni hau bizi izan bat naiz, lehenbiziko hitza euskaraz den eta eskenikoan, bai? Bani, belarri prest. Bale, goazen ez ditxu ditzea? Bale, ditu. Bai, neska? Euskaraldia hasiko da? Baldak ezu? Bai noski, badaki, aspaldi eman dut izena. Eta zuek? Ba, nik ez dut izena horrendikan eman, Ainarak bai. Ba, zu Ainara ez izango zea. Ni belarri prest. Txone, altaboza jarriko dut. Ainara zu, Ni belarri prest izango naiz. eta nik hau bizi. Eta zu ez ditzu? Eta zu izango zea. Bani, hau bizi izango naiz. Ulertzen duten guzti euskaraz egingo diet. Alkatiei ere bai, egoiz, dena ulertzen duta. Katari euskeraz, abieta Ainara. Bai, nik ere bai, Eta, orain egingo dugu gauza bat. Zurekin egingo naiz zurekin apuntatzeko, Bai. eta gero, maiatzaren 8an, Okendo plazan, txapak hartuko ditu. Opa, goazen Ainara! Venga, goze, hau da euskera!